eskerrak nahi dizkiet antolatzaile, hemen egoteko aukera paregabe dugulako, eta zuekin gure iritziak edo gure esperientziak konpartitu ahal izateko toki aparta delako. Beste alde batetik nik esateko dauzkatenak gauza berriak baino, nire helburua berezik hainbat gauza azpimarratzea edo gogoratzea izango litzake. Nik uste dut nire kideek, bai Iñakik eta bai Anak esateko dauzkatenak zuek zabiltzaten esparruan akaso askoz egokiagoak edo interesgarriak izan daitezkela, eta alderdi horretatik saiatuko naiz telonero labur eta azkarra da izaten. Bestalde gogoan daukat, behin bertsolari batek galdetu ziotela zein zen beretzako bertso neurri zailena, eta bere erantzuna garbi esan zen, 8ko txikia. Eta zergatik, hainbeste gauza, hain formato motxia kontatzea izugarri zaila egiten zitzaiolako. Eta nahi momentu honetan obra datorkit burura, hain gai zaila, konplexua izanik, eskuartean daukaguna, 10 minututan nola heldu gai zail hori. Alderdi horretatik nik egingo dudana izango da neurri batean gai zail honetako ertz batetik edo mutur batetik zenbait gauza gogoratu. Eta ertz hori motivazio izango da bereziki. Alderdi horretatik, lehenik eta behin deno dakigun gauza garbia gogoratu nahi dut, gai oso zaila dela, eragile asko daudela tartean, herri guztiak ezberdinak direla Euskal Herrian, egoera soziolinguistikoa aintzat hartuta, ikastetxeak ere oso ezberdinak direla, familia motak ere izugarri ezberdinak dira, duela gutxi tipologi sailkapen bat ikusi nuen eta 16 tipologi agertzen ziren, 16, segun kideen arabera, seme-alabekiko harremanen arabera, guraso bakoitzaren harremanen arabera, gurasoen elebitasuna moten arabera, eta bar, eta bar. Beraz, honek esan nahi dut, ondo dakizuen bezalaxe, egoera izugarri zaila dela. Gaia benetan konplexua dela, eta garai baten ezagutzen genuen familia aldatu egin dela. Holakorik, nek ez topatzen ditugu gaur egun, holakoak gehiago, baina beste asko eta asko ere badira, ezta? Beraz, gaia edozein muturretatik hartuta izugarri zaila da. Motibazioaren inguruan, hizkuntzak ikasteko motibazioaren inguruan, aditu asko egon dira mundu mailan gai honi bueltak ematen, eta hemen batzuk aipatu ditut, ezagunenetako batzuk, asko ez ditut sartu, baina esan genezake duela gutxi, 1950 inguruan, aritu zirela lehen azterketa edo ikertzaileak lantzen motivazioaren garrantziaren zama hizkuntzak ikasteko momentuan. Zerrenda honetatik bi autore bi aditu azpimarratu nahiko nituzke, alde batetik Spolsky eta bestetik Ellis. Besteak beste esan zituzten gauzak gaur egun ere erabat indarrean daudelako. Spolskyk lan nekeza egin zuen eta saiatu zen laburtzen edo biltzen zergatik pertsona batzuk hizkuntzak ondo azkar garbi erraz ikasten dituzten, beste batzuk erdi-burdi, beste batzuk hasi eta utzi, eta bar, hor tartean zer dauden jokoan. Eta Spolskyk saiatu zen hori dena folio batean laburtzen. Ze zaila den, ezta? Hori dena folio batean. Nik uste dut lortu zula, neurri handi batean. Berak ikusten zuen gizarte bakoitza ezberdina dela, gizarte bakoitzak bere lehentasunak ditu, baita hizkuntz munduan ere, aste honetako dato bat ezagutzen duzuek, esate baterako Europako elkarte ekonomikoan, azterketa batzuk egin dira, eta begiratu da zeintzuk diren hiztun elebidunak dituzten herriak. Eta ara nun, lehena Lituania da. Lituanian, 98%, gutxi gora bera, gutxinez bi hizkuntza badakizki. Eta beste muturrean, Hungria dugu. Hungriak 25%. Eta bar, horrek esan dugu, adibide honekin, esan dugu, herri bakoitzak hizkuntzei garrantzi ezberdina ematen diela, eta faktore gehiago daudela hor tartean hori hala gertatzen. Badaude jarrerak, badaude motivazioak, batzuk oso ezagunak dira, Lambertek eta Garnerek egindakoak, motivazio instrumentala eta integratiboa oso ezagunak ditugu, beste sailkapen batzuk ere badira, baina horiek gaur egun ere zama izugarri dute.
Eta aprobetxatuko dut gertara personal bat kontatzeko, duela urte batzuk, Euskara irakasle nitzela talde batean, 12ko talde batean, kurso hasita handik hilabete pare batera galdetu nien zergatik ari ziren Euskara ikasten. Handik hilabete pare batera galdetu nien uste nuelako genuela nahiko konfiantza egia esateko. Lehen egunean galdetu ezkero badakigu askotan entzun horiek ez direla oso zintzoak. Bueno, bakoitzak bere motivazioa kontatu zituen, eta gogoan daukat 65 bat urteko gizon bati galdetu nionean, berak esan zigun bere motivazio mikologikoa zala. Ne artean mikologikoa, instrumentala, integratiboa, ez nuen gogoratzen ze autoreik aipatu zuen motivazio mikologikoa. Torren eskatu nio kontatzeko zertzen hori. Eta berak esan zuen, beira, nire bizitza erabat erderaz egiten dut. Nire lagunak erdaldunak dira, nire familia erdalduna da, nire lanbidea erderaz egiten dut. Ez dut lanbidez aldatu nahi, ez dut lagunik aldatu nahi, ez dut familiez aldatu nahi, baina oso perretxikuz zale aparta naiz. Oso gaur ere perretxiku biltzen dugu gara. Gizon hau Joseba deitzen da, eta berak esaten zuen, mentira joaten zenean, asko zekien perretxiku buruz, baina tarteka arrotz batzuk topatzen zituen, eta ezagutu nahi zituen, eta hortarako zer egin ingurukoen gana jo. Eta inguruan, mendian, nor topatu daiteke. Artzaia, lehen behintzatu orain ja. Artzaia, aserritarren bat, eta auskalo. Eta haien gana jotzen zuenean, galdetzen ziren, ea zenolako perretxekoak ziren, ezagutu nahi zituelako, eta haik euskara hitz egiten zuten, euskaldun petoak ziren. Eta ikusten zuen hor, zegoela barrera bat, eta barrera hori arindu nahian, euskaldegi batera apuntatu zen. Oso maila politia lortu du, momentu enten ez bakarrik perretxikotarako, beste bagozetarako ere abiltzen du euskara, baina bere hasierako motivazioa uresi izan zen, mikologikoa. Honekin esan edut motivazio ugari egon daitezkela, batzuk nabarmenak, garbi ikusten direnak, sozialki gizartean ikusten, eta beste batzuk psikologikoak, psikolinguistikoak hor erdi izkutuan daudenak, edo erabat izkutuan, eta oso kuriosoak. Bestalde, Spolskiren ustez, hizkuntza baten arrakastan edo porrotean badaude beste hainbat ezaugarri personal, adina, nortasuna, hizkuntzetarako gaitasuna, eta bar. Horren ondorioz, faktore hauek elkartu eta aukerak daude, hizkuntzak erabiltzeko aukerak. Euskal Herrian, euskara erabiltzeko aukera badago, errusiera erabiltzeko askoz gutxiago, txinera erabiltzeko askoz gutxiago, beraz, aukerak zama handia du. Ez bakarrik aukerak. Aukera horietaz, sujetuak egiten dituen erabilerak. Jende asko dago, aukera asko dauzkana, baina ez ditu erabiltzen. Eta beste batzuk oso aukera gutxi dituzte, baina asko erabiltzen dituzte eta asko ikasten dute. Aukerak bai formalak, bai informalak. Guzti horren ondorioz, emaitzak daude. Oso onak, eskasak, txarrak, emaitzak bai hizkuntz mailan, batzuk oso ondo azkar primeran ikasten dute eta erabili egiten dute, beste batzuk ez, beste batzuk utzi egiten dute, eta bar. Daude hizkuntz mailakoak eta bestelakoak. Eta bestelakoetaz aritzen garenean, hemen ere sartuko nituzke esatea dago, Pello Jauregik aipatu dizkigun emozio munduak eta bar. Eta emaitzen artean, badaude, ondo dakizuen bezala esatea dago hizkuntzak. Ikasleekin ere ez ondo egiten dira, ezta? Adibidez, edo badaude asarreak, edo badaude hizkuntzen aurrean, zenbait hizkuntzen aurrean, gorrotoa edo nekea, eta bar. Kuriosoa da, persona batzuk, 3 edo 4 hizkuntza ederki dakizkite, baina 5. batekin ezin dute. Zergatik ote. Beste faktore batzuk ere badaudelako hor tartean. Spolskik lan izugarria egintzun, nik hau gogora ekarri nahi nuen, eta handi berean lotu gaurko gaiarekin. Hori dena aintzat hartuta, eskolak eragile guztioetatik nundu zeresana, zeregina, nundu. Eragile batzuetan bai, eta beste batzuetan zertxoet, eta beste batzuetan batez. Beraz, horrekin hasteko argi utzi behar dugu eskolak bere mugak dituela. Bere esparruak edo esparrutxoak badituela, bere mugak ere. Beste aditu bat aipatu nahiko nukena, Eliz izango litzake. Elizek esaten du, hizkuntza bat erabiltzeko garaian, bi eremuk sekulako garrantzia dutela, bai eremu psikolinguistikoak
eta bai eremu soziokulturalak biak zaindu behar dira, biak landu behar dira. Ez bakarrik legeak. Aldi berean, eskoletan dauden, eta familietan dauden, 20.000 jarrera, erabaki ere, hori ere landu behar da. Batzuk diote, psikolinguistikoa motx geratu dela, eta psikolinguistikoa ere beharko lukela. Beraz, alde horretatik esparruak benetan zabalak dira. Hurrengo minututan saiatuko naiz laburtzen momentutan zer dakigu motivaziori buruz, hizkuntzak ikasteko motivaziori buruz. Alde batetik, orain dela urte ez asko, pentsatzen zen motivazio integratiboa zela hizkuntzak ikasteko motivaziorik onena. Herri batean integratu edo komunitate batean integratu nahi zuen personak, harrek ondo, azkar eta betirako ikasiko zuela. Bueno, hori ez da demostratu. Lehen gaia, hori ez da demostratu. Ez da hain eraginkorra. Bada jendea, motivazio integratiboarekin hizkuntza bat ikasten hasten dena, eta erdi mailan gelditzen dana. Eta adibide publiko asko daude. Asko, telebistara begiratu, eta zenbait personak euskaraz aritzen dira hizketan, naiz aspalditxotik hasi euskaraz, eta hitz egiten du euskaraz, haien hizkuntza dela sentitzen dutelako, baina maila, ekoizpena, ez da oso ona. Aldiz motivazio instrumentala tartean denean, kasu batzutan, hor ere, batzuk ederki ikasten dute hizkuntza bat, eta beste batzuk ez. Beraz, nolabait desmitifikatu beharko genuke motivazio integratiboaren lehentasuna edo garrantzia. Beste alde batetik gauza garbia da, hizkuntza bat ikasgelatik kanpo erabiltzen ezpada, existitzen ezpada, horrek epe motxean desmotibatu egiten duela ikaslea. Zorinez, Euskararen kasuan, ez da hori ikasgelatik kanpo Euskara erabiltzen da Euskal Herrian. Baina errusiera ikasi nahiko bagenu edo txinera, hizkuntza bat ikastea hain da prozesu luzea. Gogoan daukat, azkeneko datuen arabera, espaldin banago, euskara ikasteak suposatzen du gutxi gorara 1.300 klase ordu asko dira. Beraz, alde horretatik mantentzea hainbeste ordutan motivazioa ez da bate erresa eta are zailagoa hizkuntza hori ikasgelaz kanpo hitz egiten ez bada. Bestalde, demostraturik dago, hasiera-hasieran ikasle batek dauzkan motivazio soziokulturalak, arrazoi kulturalengatik, arrazoi soziologikoengatik, nonbaiten matrikulatu eta hizkuntza bat ikasten hasten baldin bada, horrek badu indarra, baina kursoaren hasieran. Kursoa aurrera doan neurrian, kursoak aurrera doazen neurrian, indar horiek ahuldu egiten dira. Badakigu aldi berean, ikaskela barruan, ikaskuntza formalean, motivazioak gora edo bera egin dezakela. Desmotibatuta dagoena motibatu, oso irakasle atsegina tokatu zaiolako, oso ikaskide onak dituelako inguruan, metodoa ere erakargarri delako, eta bar. Baina kontrakoa ere bai. Ondo dakigu motibatuta dagoena, desmotibatu daitekeela, irakasle eskaxi bat tokatu zaiolako, edo ikaskideak ez direlako bere gustokoak, eta bar. Badakigu zenbait metodotan hizkuntz ikaslea prozesu horretako ardatz bihurtzen bada, alegia protagonismoa ematen baldin bazaio, horrek bere motivazioa indartu egiten duela. Beraz, zenbat eta aginte gehiago eman bere prozesuan, zenbat eta protagonismo gehiago izan ikasle horrek, hizkuntza ikasteko eta erabiltzeko indar gehiago egiteko du. Bestetik, esan behar dago, metodo komunikatiboak hori lortzen duela, oraintxe esandako hori lortzen duela neurri handi batean. Daude metoden artean, printzipioz esan genezake, gaur egun, metodo komunikatiboak, bere aldaera desberdinekin, hori lortzen duela neurri handi batean. Oso motibatzailea da. Beste kontua da, ematen dituen emaitzak. Hori ez dago bermatua. Baina motivazio aldetik, motibagarrienetakoa edo motibagarriena izaten momentu honetan. Bestaldere badakigu, sistemarik egokien hizkuntza bat ikasi eta erabiltzeko izango litzakela sujetuaren gustoko gaiak hizkuntza horretan irakastea. Pentsa ezagun, persona bat sukaldeko kontutan oso zalea dela. Errezetak eta oso gustoko ditula. Eta aldi berean ingelesa behar dula. Bueno, biderik egokiena litzake, modu sinplean esan da, ingelesez emandako sukaldaritza ikastaro bat. Honekin esan nahi dut, arginanokin izketan hasi behar dugula lehen bailen, laguntzen digun
motivazio kontunetan gurasoen aurrean. Bueno, bestetik, ikasleari autonomia ematea eta parte hartzen uztea erabakietan, horrek ere izugarri motibatzen du, eta irakasleek feedback argia eduki behar dugu ikaslearekin. Gurasoak, alegia, ikaslei ahalik eta gehienetan adierazten behar dugu nola dijoan, zertan aurreratu duen, zertan ez duen aurreratu, eta bar, eta bar. Bueno, errepaso azkar eta labur honekin, nolabait ondorio gisa, hizkuntza bat ikasteak ahalegin izugarri eskatzen du, eta ahalegin izugarri horren trukean ikasleak bere gustoko zerbait jaso behar du. Eta danok ezberdinak gara, talde hortatik, ikusi beharko nuke pertsona bakoitzarentzat zer den bere gustoko zerbait. Espaldin badiogu ikasleari unibertso berri bat, erakargarri bat zabaltzen, jai dugu. Ez da nahikoa. Hitz politekin jendea ez da gaur egun konbentzitzen. Beste zerbait ireki behar diegu. Lehen Joseba aipatu dut, motivazio mitologikoa zuen gizon horren kasua, eta bere kasuan argi zegoen, beretzat unibertso berria, hizkuntzak eskaintzen ziren unibertso berria, perretxikoen mundua zen. Ba, antzeko zerbait beharko genuke. Ez da nahikoa gurasoi esatea oso garrantzitsua da euskara ikastea. Eta horren trukean zer? Nik zer jasotzen dut? Ze unibertso irekitzen dira? Aldi berean importantea da adostasuna gurasoekin, ikasleekin, alegia nora ailegatu nahi dugun eta zergatik eta zertarako. Hobe dugu konpromiso bat behar bada gure gustorako ez hain atsegina edo ez hain erakargarria, baina beti ere adostuta baldin badago, askoz hobi izango litzake hori kontrakoa baino, posizio hutsa baino. Eta azkenik, lehen aurreko saioan presioaz hitz egin da, baina nik esan dut presio puntu bat ezinbestekoa dela. Hizkuntza bat erabiltzeko, Krashenek bere input ulergarriaren ereduan aipatzen zuen I bat horrek esan nahi zuen, inputak izan bertzula pixkatxo bat zaixau ikaslearentzat hartara esfortzu bat egiteko, baina ez gehiagizkoa. Bueno, ide horretatik junez, presionatu egin behar ditugu gurasoak neurri batean. Gurasoak, umeak presionatu, baina presio jasangarria. Ez persona horrek, ume horrek, heldu horrek jasan lezakena, baina askoz gehiago. Eta oraingoz nire aldetik, besterik ez, eskertu eskaini dizkia zuen minutu hauek, eta oraingoz besterik ez.